Nire gaia nola ikasi euskerak. Ezertan hasi baino lehenago Euskaltzaindia zoriondu nahi nuke gai honen inguruan jardunaldi hau antolatu duelako. Komunikabide arloetako profesional eta ez profesional asko gabiltza egunerokoan testu idatzien gainean ereikitako ahozko jardunak egiten, eta egia esateko nahiko galduta ibiltzen gara guztiok, irizpide argirik gabe eta aldeguna egiten dugu. Leno Andresek matraka hitza aipatu du. Nik eskertuko nuke hurrengo mende osoan sekulako matraka emango balu Euskaltzaindiak ahozkera kontuen inguruan. Honek balioko du gure artean gogoeta egiteko eta trukatzeko gure esperientziak. Aukera gutxi izaten dugu horretarako, oso bakarkako lana da gurea. Eta orduan, beroa ere ez, berotasuna ematen digu horrela elkar ikustiak eta gai hauen inguruan hitz egiteak, eta ez da gutxi. Bestetik eskerrona agertu nahi diot Euskaltzaindiari ni jardunaldi honetan parte hartzera gonbidatzeagatik. Horrek esan nahi duelako sinisten duela bete-betean antzerkiak baduela zer esana eta zer remana ahozkera kontuetan, eta hori oso pozgarria da. Gaian sartutanik 25 bat urte daramatzat gai hau jorratzen, eta hitzaldi hau baliatu nahiko nuke pixkazuei erakusteko modu praktiko batean, ze marko teorikoa aurreko bi hizlariek uste dut oso ondo jarri digutela. Modu praktikoan saiatuko naiz erakusten, gai hau irakatsi, ikasi eta gozatzeko modukoa dela. Jasonek esan duen bezala nire lehendabiziko esperientzia antzerkian 1985 izan zen. Mefisto, Klaus Mann autorearen novelan oinarritutako Mefisto obra izan zen, eta berak esan duen bezala, itzulpena egina zegoen, taldea bildu zen lehendabiziko irakurraldia egiteko mailaren inguruan, eta aktoreak testua irakurtzen hasi eta ezin esan. Eta orduan proposatu zidaten, ia montajean parte hartuko nuen, eta bi zeregin euskan batetik testua berridatzi, esateko moduan berridatzi, eta gero aktoreekin lan egin interpretazioa, testu interpretazioan. Ni artean nenbilen eskolak ematen, euskaltegi batean, eta banuen itzulpegintza ikasten ari nintzen Martuteneko itzultzaile eskolan, eta banuen sentiberatasuna hola testu idatziekiko eta hola, baina sekula antzerkian oso zalean nintzen, baina sekula esperientziarik izan gabekoa artean. Orduan, baiezkoa eman nuen, erronkak maite ditu dalako, eta han topo egin nuen 20 aktore zeuden, oso obra mardula eta testu gordineko obra bada, erregistro formalekoa, eta orduan 20 aktore eta maila guztietakoak eta euskalki guztietakoak. Eta tartean, baziren erabat erdaldunak, erdi euskaldun berriak, baziren, euskalkian ondo moldatzen zirenak, baina euskara batuan sekulalanik egin gabekoak, baziren bizitza osoa ikastolan ikasten eman da gero, euskara batuan aritzeko sekulako euskeran, hori da, sekulako arazoak zituztenak, ez? Eta tartean, bazen aktore bat, Paristik etorria, Joara izenekoa, eta haren kontua etzegiela euskera, haren kontua zen, etzegiela euskera existitzen zanik ere. Eta berak egin behar zituen bi eszena oso gaztelaniaz eta euskeraz. Orduan, imaginatuko duzuen bezala, niretzeko sekulako erronka izan zen hura, ez? Metodori gabe, aritu nintzen, oski, itxu-itxuan, modu intuitibo batean,
Eta, gero konturatu naiz gaurko gauza teorikoak eta entzun ditudanean hori dela lehendabiziko pausua dela euskara ikasteko, eta dela imitazioz, ez? Hola jardun genuen, ez? Imitazio hutxea, baina konturatu nintzen imitazioak muga handia zituela, eta montaje hortan, horrela juntzen da ondo, ez? Baina beste huelta bat eman behar zitzaiola horri. Orduan geroztik, gustu hartu nion, eta, deitu egiten zidaten, ez? Eta 40 gora antzeslanetan parte hartu dut. Eta antzeslan horietan, antzerkian normalean egiten da, itzultzaileak edo idazleak etxeko epelean egiten du bere bertsilloa, jakin gabe oso ondo, pertsonaiak nolakoak izango diren, eszenak nola montatuko diren, intentzioei ze ikuspuntu emango zaien, eta orduan etxean ari zarenean ordenagailu aurrean, hartzen dituzu erabaki batzuk, baina gero hori da bakarkako lana, eta gero lan hori konpartitu behar duzu talde batekin. Eta taldean daude, zuzendaria, daude aktoreak, teknikariak gero, ez? Eta orduan, nik ikusi nuen, hori eta antzerkian normalean egiten da, obra idazten duzu, itzulpena egiten duzu, euskerazko bertsilloa idazten duzu, eta gehienez ere egiten da irakurraldi bat, mahai baten inguruan, aktore guztiak eta zuzendaria bertan direla, eta hor, ez dakit, batzutan aktorea hasi hizketan eta ezin duelako, ez dilolako balio berak irudikatzen duen emozioa jartzeko edo konturatzen zara aldaketa batzuk egin behar direla testuan. Orduan, irakurraldi hori aprobetxatzen da aldaketa horiek egiteko, hori da itun moduko bat, aktorea joaten da etxera testu horrekin, eta hori da Jangoikoaren hitza. Eta orduan urrengo entsaio egunerako buruz ikasita ekarri behar du. Orduan gero, obra montatzen ari dela ze gertatzen da. Zaintzen direla estetikarekin zerikusia duten alde guztiak, edo interpretazioarekin, emozioak direla, gero argiak, estena mugimendu guztiak, eta orduan hori dana agentziak, hori dana dijoa azten, eta hitza gelditzen da korse bat bezala. Lehendabiziko egunean bezala aldaketarik egin ezin da, eta orduan hor sekulako arazoak izaten ditugu, ze batzutan keinuarekin, mugimenduarekin, emozioarekin ari zara gauza bat esaten, eta hitzarekin ari zara beste kontrako gauza bat esaten. Orduan, nik proposatu izan dudana deitu izan didatenean, batzutan deitu izan didate bakarrik itzulpena egiteko, baina beti esaten diet, bai, baina eske hori bertsillo bada, nik taldean parte hartu nahi dut. Eta zaindu testua prozesu osoan. Eszenan gauzak azten di joazen neurrian, aukera eman testuari ere egokitzeko, ez? Eta aktoreari erresteko lan hori. Ez da dini izan gorputzarekin, hor disoziazio bat atorki aktoreari. Gorputzak eskatzen dio gauza bat eta hoak beste bat. Eta interpretazioa oso zurruna izaten da modu horretara. Orduan, itzultzaile bezala eta taularatzea prozesu osoan ibiltzen eiz testua berridatzi eta berridatzi, eta gero zuzendari laguntzaile, eta hori da, testuari segimendua, lehendabizikoa da itzultzaile bakarkako lana, baina gero montajean parte hartzen dudanean, testuari segimendua egiten diot, eta gero testu interpretazioa. Aktorekin batera lan egin, euskera naturala, azkenean helburua da naturaltasuna eta sinesgarritasuna lortzea taula gainean, ez? Eta hori da. Antzeslanei inguruan ikusten nahikoa dela. Gero, 2001an deitu zidaten Donostiako arte eszenikoen tailerretik, jakinda ze lan egiten ari nintzen antzerkian daula, eta eskatu zidaten ia interpretazioa euskeraz gaia emango nuen aktore gaia formatzeko, gero antzerkian ibiltzeko, ez? Baiezkoa eman nuen,
baina dana neukan egiteko. Eta orduan, hori niretzako izan da sekulako laborategia. Ze hor bai konturatu naiz imitazioa oso motz gelditzen dela. Eta orduan egin behar nuela asmatu teoria moduko bat, edo ni berez ez naiz bat ere teoria zalea, iruditzen zait praktikatik emaitza hobiak lortzen direla, ez? Baina bai egin behar nuela artikulatu zerbait, gero benetako antzezlanetan ez talako egoten pertsona bat hori zaintzeko. Eta orduan iruditzen zitzaidan aktore gaiari eman behar zitzaizkiola tresnak, bera jakiteko, gero eszenan dagoenean, zer komeni dan, ez? Informalean komeni dan, formalean komeni dan, letra jatea komeni dan, formatu behar dela jendea. Eta gero haiek ikusiko dute, eta nik uste dut profesionalak direla, eta lan tresna batzuk ematea zen kontua, ez da? Eta orduan horren emaitza, da esatearen ederra izeneko auskera metodo bat, eta hori da. Eta orduan, metodo honekin, metodo hau aplikatu dut, bai antzezlanetan, aktorekin lan egiteko, eta baita ere gero bikoiztailekin, politikariekin, irakasle jendearekin, komunikazioaren arlo askotan ibili naiz metodo hau irakasten eta esperimentatzen. Orduan, lehendabiziko urratsa da ikasi ahots gora irakurtzen. Eta ematen dut ontakeria badala, ez? Hori eskolan askotan esaten zigutena, irakurri ahots gora, baina inorketzigun irizpiderik ematen hori nola egin behartzen, edo ondo egiten genuen, edo ez, askotan irakurtzen genuen ulertu gabe ere zer esaten ari ginen, ez? Sekulako velozidade hartzen genuen, alik eta lasterren bukatzeko, ez? Nik uste denok izan dugula, ez? Esperientzia hori. Eta orduan hor ikusten dut bi zati daudela. Batetik dagoela doinua, eta bestetik dagoela mezua. Eta konparatu daitekela testu interpretazioa abestien interpretazioarekin. Zuk abesti bat, kantari batek abesti bat interpretatu behar baldin badu, ez da hasten lehendabiziko momentutik emozioen eta inguruan lanian. Lehendabiziko lana da, nota bakoitza, bere tokian jartzea, melodia bat sortzea, lerro hori dantzan jartzea, ez? Eta testuarekin gauza bera gertatzen da. Niretzat testua da partitura huts bat. Eta aurrena da testu horrek nola kantatzen duen, ez? Hori argitu pixka bat. Ez dakit, komunikazio unitateak nola bildu, ze bestela hitzak leno ere baten batek aipatu du Lurdesek uste dut, hitzak bakarka, ez banan-banan hartzeko batez ere hizkuntza ezagutzen ez dutenak, eta ez? Eta euskaltegietan adibidez hori gertatzen da, ez? Irakasten dizkilegu hitzak normalean paperetik ikasten dituzte, baina gero hori kantatzen noiz ikasi behar dute hori. Kalean? Seguruenik hor euskaldun berri hori gertatzen zaie, hitzak ematen dizkilegu, baina gero kantatzeko orduan gaztelaniaren doinua hartzen dute, hori dalako, haientzako ezaguna dana, ezta? Orduan hori, gero gerta daiteke, lehin dituzu, antolatu duzu lerroa, bakizu unitateak nola dauden eratuta, isiluneak garbi dauzkazu, apoioa dauzkazu, bakizu hitzklabeak non dauden, pisu komunikatiboa nora dijoan, hori dana hitzartuta dago, baino, gerta daiteke oso ondo kantatzea, paperean dauden hitz horiek, baina piperrik ez ulertzea zer esaten ari zaren. Bai, ez da? Eta orduan gero mezuarekin lan egin behar da. Ondo ulertu zer esaten ari zaren, aztertu ideien arteko jerarkia, ez? Episua nun dagoen testuan, ez? Hasiko zaren goiti gora bera, garrantzia nola banatu hitzen artean.
Mezua ulertu gabe, eta askotan gertatzen zait, irratia albistegiak eta entzuten ari naizela, ez? Alakoa baila hartzen du kazetariak, esatariak, ez? Baina ulertzen ari da bea. Bea, ez? Eta, karo, hori etxean, gainera, bakarrik, pertsona ikusten dezunean, igual badauzkazu zera gehiago, ez? Ulertzeko, pista gehiago edo, arrasto gehiago, baina belarriti bakarri sartzen zaizunean, ez baizuzuk ulertzen, publikoak ez du ulertuko, hori horrela da. Orduan lan bat egin behar da testuarekin ere. Eta testua okupatu, ez? Azkenean, lehendabiziko ahots gorako irakurketarekin, niretzat da, aitzaki hutsa testua kantatzen ikasteko, eta hori aurrena da dantza, baina gero dantza horretan, lerroa dantzan dabilen bitartian, mezuarekin bat egin, ez? Hori ahots gora irakurtzearen inguruan. Gero, bestelako ikastaroetan adibidez, antzerkiarekin zerikusirik ez daukaten esatariekin lan egiten dudanean, edo politikari batekin adibidez, ez? Politikariak hartu du, edo bere laguntzaileak, edo diskurtsoa idazten dionak, hartu du sekulako lana diskurtso hori idazten, hitzak polit jartzen, ideien sakontasunari erreparatzen eta bar, eta gero ezpada kantatzen, fase horretan ezpada batere lanik egiten, sekulako pena da, sekulako lana egin duzu, eta gero hori ez da iristen. Ez pasaizu gesten gorputzera, ezinezkoa da, buruti bakarrik ezin daiteke hitz egin. Baina hori da, komunikazio alorretako esatariekin eta normalean hor gelditzen gara. Ahots gorako irakurketa horretan, ez? Zegero ja, taularatzea datorrenean, taularatzea beti lotzen dugu antzerkiarekin, baina hau ere taularatzea da. Eta nire diskurtso honetan ez dago pasilloa bai badago, baina implikazio emozional handirik ez dago. Gorputzarekin ere, bakarrik nire kezka izan behar du, gorputza implikatuta egotea, baina zuzendariak ez dit esan, hemendikan horra joan behar dudala ez dakiz zeren bila eta gero gurutzatu behar nahizela beste aktore batekin, ze hor partitura badago mugimenduetan ere, antzokien. Orduan, testu altxatze horretan, ikusi egin behar da, ze arlotako profesionala den, eta nun gelditu, ez? Baina aktorekin, eta horregatik esaten dizuen, niretzako sekulako laborategia izan dela, ze antzerkiak eskatzen dizu, azken muturrera eramatea lan hau, ez? Orduan, taularatze horretan, lehen esan dizuen normalean, bigarren irakurraldian, lehendabiziko irakurraldia egin, eta bigarren entsaio egunerako aktoreari esaten zaiola buruz ikasita ekartzeko testua. Eta ni probatu dudana da, lehendabiziko parte horri garrantzia ematen baldin bazaio, testua berez ikasten dela. Errepikatzearen poderioz. Hau da, geruzaz geruza egin beharreko lan bada. Eta lehendabizikoan begiratzen diozu bakarrik doinuari, gero mezuari, eta da, errepikatu hori ere atera da zuen hitz egin dituztu zeatu dezuen hitzaldietan, ez? Eta orduan hori, behar besteko garrantzia ematen baldin bazaio lehendabiziko puntuari testua berez ikasten du aktoreak. Buruan grabatuta gelditzen zaio. Itzali da? Ez. Taularatzean, egin behar da implikatu gorputza. Implikatu behar dezu emozioen aldetik, implikatu behar dezu gorputzaren aldetik, eta oso importantea, buruan ze irudi dauzkazun. Ze hizketan ari garenean beti irudi batzuen gainean ari gara eraikitzen gure diskurtsoa. Eta gero askotan buruz ikasita daukagunean testua ez bada lan hori egiten, da kontrako bidea egitea, ez? Modu naturalean egiten duguna, da deszifratu eta eraiki justu artifizialtasunetik sinesgarritasunera juteko, ez? Orduan, taularatzean oinarritzat hartzen dugu partitura, testuaren partitura, esan dezagun, baina hori gero uztartu beharra dago mugimenduen partiturarekin,
emozioen partiturarekin eta irudien partiturarekin. Eta danak premiazkoak dira. Ordena horretan, aurrena testua eta gero emozioak horrela. Lehendabiziko bui urratxoietan, euskara batuan lan egiten dugu, baina gero hirugarren puntuan pertsonaiak taularatzearen ondorioz eta ja mugimendu guztia daudenean, pertsonaiak hasten direnean haragitzen, hor iristen da momentu bat testuak berak eta aktoreak berak ikusten diozu esatezu, batua, igual egin beharra daukalako, barruan dauka, ez dakit, kontraesan bat pertsonaiak, eta igual iten baldin badu zati batean batuan eta hurrengoan euskalkian, igual kontraesan horiek eta bizitzeko askoz ere, bale. Bueno, importantena esan dut. Jarriko ditut adibide batzuk ekarri izkizuet, bideo batzuk. Bueno, lehendabizikoa da audio bat, ikasle argentinar batena, adibide guztia dira Donostiako arte eszenikoen tailerrekoak, eta hau da argentinarra, beste bat, euskara existitzen zenik ere txekiena, etorri zan Espainiara arte eszenikoak ikasteko asmotan, eta Donostian erori zan, Donostiako arte eszenikoen tailerrean, eta zer eta euskeraz lan egin behar zuela. Baina nik lehendabiziko eskola egunean esaten diet testu bat eman, eta esaten diet prestatzeko eta grabatu iten ditugu. Eta hau da grabazioa. Audioa. Antonio, nekazaria, gaztetan txirrindulari bezala ibili eta hainbat sari irabazitakoa. Eta 30 urte inguru zituenean nerbioek burua jaso. Berak esaten zuen bezala. Eta hizketan etengabe aritzeko joera hartu zuena. Aldian behin norbaitek emandako izpideari lotu eta orduak pasatzen zituen isildu gabe. Zoriontsu edo erdi zoriontsu bizi izan zen harik eta bere zenitartekoek herriko zendagilearen gomendioz. Elektrosokez baliatzen zen tratamendu psikiatrikoa pasarazi zioten Hitzak banan-banan, ez du ezer ulertzen, azentuak, iatoak, ordenetik, ez? Eta leheno, entzun dugu, ez, gauza konkretuak bilatu behar ditugula irakaskuntzarako, eta hortik hartzen ditut nik, ez? Ze kontatu horri, ez? Orain ikusiko dugun bideoa da ikasle bera, bigarren mailan, 3 ikasturte dira. Hau bideoa da. Gurasoek ate itxi bezain pronto, Mikelek liburua bloka eta arkatza baztertu zituen, eta arloiari begira jarri zen. Halako batean, 7:10 zirela, kris, soinu bat entzun zuen. Mikel, ikaratuta, gortinaren atzetik ezkutatu zen. Bere belauna, dingilindangalan, bata bestearen kontra zebiltzan. Kris, berriro soinu hura. Lapurrak etxean ote? Mikelek ez zekien zer egin. Edo hor jarraitu, edo bere plana bertan bera utzi, eta tximista bezain azkar kaleratera. Kukuaren misterioa argitu gabe utziaz. Baina alde batetik, beldurraren gatik mugitu ezinek zegoelako. Eta beste aldetik, bere jakin-mina oso handia zelako. Hor, kortinaren atzetik geratzea erabaki zuen. Kris, berriro ere soinu hori entzun zen. Eta bat-batean,
bistan, egurrezko kuku ateratzen hasi zen. Hori da, irakatsi daiteke ez. Eta nire asmoa ez da euskara irakastea. Guk gurea da itxura egitea estenatoki gainean. Hori gaur eguna aktore askori gertatzen zaio, ez? Hollywoodera joan behar dutela edo, ez? Eta coachekin lan egiten dute, ez? Ba, euskaraz ere gauza bera da. Berak ez zuen euskara ikasi, gainera bigarren ikasturtea, lehendabiziko bi ikasturteak Donostian egin zituen, baina gero Bartzelonara juntzen. Eta zer eta Bartzelonan zela, telefonoz deitu zidan, casting bat zegoela publizitatea egiteko euskaraz, eta izena mantzuela. Eta egin genuen prestatu telefonoz, eta gero ja ez dakit hartu zuten edo ez, baina behintzat beldurrak kendu zion eta ikasi zuen nola egin, ez?